Bai Euskarari elkartea ezagutuko dugu, Euskararen alde etenik gabe eta nekaezin lanean ari den elkartea. Maili Iregi eta Ane Insua, arratsaldeon eta ongi etorri bikote. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Maili, ezagutzen ez duenarentzat, zer da Bai Euskarari elkartea? Bueno, Bai Euskarari elkartea da kontseilutik sortu zen elkarte bat ziurta grisa kudeatzeko, baina gaur egun independiente bidea itzen dauena eta proiektu ezberdinak kudeatzen dugu bertan. Arlo sozioekonomikoa euskararatzea da helburua eta hortarako ziurta grisa guretako lehenengoko proiektua izan zena Bai Euskarari ziurta grisa kudeatzen dugu eta horrekin batera beste proiektu asko. Eta horren barruan zein da zuen lana? Ane, zuk zer egiten duzu, zein da zure zeregina? Gu gara aholkulariak Bai Euskarari elkartean, eta gure lana da elkartearen proiektu guztiak aurrera ateratzea Euskal Herri osoan, eta nik kudeatzen dut Bai Euskarari ziurtagiria Lapurdi, Baxe Nafarroan eta Siberuan. Maili, da zuk zer egiten duzu? Nire aholkularia naz, Gipuzkoa, Bizkaia eta Araban, baina gero proiektuak osotasunean Euskal Herri maila osoan kudeatzen dugu elkarteko kide danok. Bai Euskarari ziurtagiria oso ezaguna da eta Bai Euskarari sariak ere badituzu, ezta? Azalduko diguzu bakoitza, Ane? Nola den, nola banatzen dituzuen? Bai Euskarari ziurtagiria da, guk, Mailik esan duen bezala, oinarrian, elkartearen eseretik oinarrian dagoen proiektua, eta horrek egiten duena da, Euskararen erabilera edo Euskara haien enpresetan edo entitaten garatu nahi duten entitate horien identifikazioa egiten du alde batetik, prestigiatzen ditu enpresa horiek, haien erabakiagatik, eta bestetik egiten dugu haiekin lanketa bat, proposatzen diegu metodologia bat, diagnostiko bat egiten diegu ikusteko zein zer egiten den euskera eta zer hobetu daitekeen. Eta, analisi hori eta gero proposatzen dizkiegu helburuak urtez urte euskararen erabilera areagotzeko. Saiatzen gara urtero, jarraipen hori egiten entitate guztiekin, ziurtagiria duten entitate guztiekin, eta Bai Euskarari sariak pixkat saritzen dute haien engaiamendu hori edo haien esfortzu hori. Eta printzipioz dira, saria ematen diegu eredugarriak izan daitezken entitate horiei, enpresak, elkarte, norbanakoak ere batzutan izan daitezke, edo batzutan eremu erdaldunagoetan asko eragiten duten enpresa batzuk, nahiz eta behar bada aurrera pauso horietan ez egon hain aurreratuak, baino erabaki indartsua hartu dutelako haien lana nahiz eta eremu erdaldunean izan euskeraz garatzeko. Enpresak aipatu dituzu eta Maili, enpresen arteko elkarlana ere sustatzen duzu, bi urtetik behin enpresarean ospatuz. Zeintzuk izaten dira dinamikak? Enpresarian azoka, bi urtetik behin ospatzen den azoka bada, baina enpresarian proiektuan barne dau. Enpresarian proiektua urte osoan zehar aktibo dauen proiektu bada, enpresarian foroekin, enpresarian telebistakin, baina bi urtetik behin ospatzen dugu azoka bat, badala proiektuko ekitaldirik nagusiena, eta kasualidadez aurten 2024 urriak 24an ospatuko goro nahi deon, eta adimen artifizialan inguruan arituko gara euskaraz. Interesgarria. Bai, gure helburua da enpresentzat interesgarria dien gaiak euskaraz lantzia. Eta adimen artifiziala pilpilan dauen gai bada, eta orduan bere mugak aztertuko ditugu, bai ekonomikoak, bai errealitatean bertako enpresak zelan dabitzen adimen artifizialakin, eta praktikak eta ikusiko errealitatea gertu-gertutik. Eta euskaragileak batzarra ere bai, euskara langai jardunaldiak ere bai, zer dira hauek, Ane? Hori da Nafarroako gobernuakin antolatu genuen ekitaldi bat, eta bertan bilatzen genuen azan, Nafarroako enpresa eredugarriak pixkat zabaltzea, haien lan egiteko moduak, eredu onak zabaltzea, pixkat ikustea zertan zeuden, eta hori pixkat gizarteratzea. Proiektu asko dituzu, Bai. Maili, aurrera begira, proiektu gehiago ere bai? Hortan gabitz, lanean gabitz, bai. Esan dako moduan proiektu asko daz, baina gogo handiz hartzen ditugunak, eta nahi duguna da egonkortzea proiektu horrek, eta gabitz lanean beste proiektu batzuk bideratzeko, baina hor gabitz hitzarmenetan, baina bai, helburua da batez be daukoen proiektuak egonkortu, eta zabaldu, Euskal Herri maila danean zabaldu, eta ziurta grisa, enpresarean beste gaur egun Gipuzkoako Foru Aldundiak initzen duenez, beste leku batzutara zabaltzea bai,
eta hortan gabitze lanian gogor. Eta bakarren batekan parte hartu nahi baldin badu zuek egindako ekintzetan edo zuen proiektu horietan, zer egin behar du nora jo? Informazio guztiak gure webgunean dute, baliabideak, tresnak, gure proiektu guztiak, beraz denak bai euskarari.eus webgunean dituzte, eta mundu guztiak gonbidatzen dugu, pixkate webgunea begiratzera eta gure proiektuetan parte hartzera. Maili eta Ane, mila esker benetan bizitagatik, eta lan asko dago, beraz jarraitu zazute lanean. Eskerrik asko benetan. Eskerrik asko.